Itsasoa bare zegoen. Lehorreko haizea, bafada lasaietan, aparrarekin harrapaketan zebilen. Luis, oinak uretan, egun sentiko eguzkiari begira zegoen. Sakon hartu zuen arnasa. Mutikoak ondotxo zekien itsasoratzeko ordua zela. Bere aurretik aitak bezala, eta lehenago aitonak egin zuen legez, Luisek familia utzi beharra zeukan. Lehenengo aldiz, uretara aterako zuen berak eraikitako itsasontzia. Eta bakarrik, izar loroa lagun, etorkizunaren bila abiatuko zen. Bere aurretik aitak bezala, eta lehenago aitonak egin zuen legez. Haien antzera, itsas lapurra izateko. Pirata! Bere itsasontzi txikian sartuta, Luisek ama ikusi zuen, musuzapiari eragin eta eragin. Urrun egon arren, haren aurpegian harrotasuna nabari zuen. Gero, familia ia ikusten ezenean, mutikoak zerumugara begiratu zuen. Haizealde zijoan, abiada bizian. Ipar arratsari begiratu zion. Mendebalderantz zijoan, aitarekin urrunen iritsitako tokitatik aurrerago. Bihotza gogor, gogoa bero. Luisek egurrezko kutxa bat zeukan. Hutsik. Lehendabiziko altxorraren zain zegoen. Ontzibarruan luze etxanda, Luis zeruari begira geratu zen. Izarrak kontu kontari are zitzaizkion. Adibidez, aita nola ibili izan zen itsasontzi handi batean bandera beltzarekin eta ontzi guztiek nola errespetatzen zuten. Adibidez, aitonak nola bildu zuen altxor miresgarri bat, eta herrialde guztietako agintarientzat zenbateraino zen desiragarria. Begiak itxi zituen, argi zegoen laster aitaren eta aitonaren antzekoa izango zela. Egun sentiko eguzki beroak aurpegia laztandu zion. Beragandik hurbil, itsaso barean, Luisek arrantzaleen ontzi bat ikusi zuen. Isilka-misilka hurbildu zen. Gero, ezpata eskuan, haien ontzira egin zuen salto. Luis pirata nauzue, eta urre guztia lapurtuko dizuet! Hots egin zien mehatxuka. Bi arrantzaleak begiak zabal-zabalik geratu zitzaizkion. Ene mutikoa! Esan zion zaharrenak. Arrantzale pobreak gara, eta ezer gutxi daukagu. Hala ere, gustura eskainiko dizugu. Luisek bere zerga jaso zuen. Bai, eta bere kutxan jaso ere bai. Baina apur bat penatuta alde egin zuen. Itsasoan, hainbat gau eta egunetan ibili zen gero. Baina izurdeak eta arrainegalariak besterik ez zituen ikusi. Halako batean, sirena baten kantu ederrak atera zuen bere ameskeritarik. Luis pirata nauzu! Hots egin zion. Zer daukazu niri eskaintzeko? Arkaitzetik, neska sarmantak kopetiun begiratu zion. Bizia, eta lepoko hau dira nire ondasun guztia, eta biak maite ditut. Erantzun zion itsaslaminak. Perlaien aurrean, piratatxoari begiek bris-bris egiten zioten. Ados, bizia utziko dizut. Adierazi zion. Nagusiaren txistu hotsarekin, izar loroa, neska sarmantaren lepoaldera egaldatu eta moko azken du zion zintxilikarioa. Sirena
ipuin zaharretan ez bezala, isil-isilik geratu zen. Urrunean zerua horroka zebilen. Luisek argi ikusi zuen, hodeiak piraten kolore iluna janzten ari ziren. Eta tximisten aldetik, haranon itsasontzi bat agertu zitzaion. Goazen! Agindu zion izarri. Dena nahasma zegoen. Kapitaina bilintz balantza agertu zen, txotxongilo baten antzera. Itsasontzizko lemaz eta kapitainaren kapelaz jabetu ostean, pirata gazteak ontzikoei oiukatu zien. Ekaitzari aurre egitea lortzen badugu, itsasontzia nirea izango da, eta eskifa osoa nire mende egongo da! Ha, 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 ha! Mutikoak gogor jokatu zuen, eta inork esperoz bazuen ere, itsasontzia onik atera zuen. Azken batean, zainetan pirata odola zebilkion. Itsasontziaren brankatik, Luisek bere bandera airean zaflaka ikusi zuen. Arro egoteko moduan zegoen. Pirata izateko behar zuen guztia zeukan. Haize aldez joan itsasontzi bat, bere mailari zegokion kapela, ezpata zorrotz eta beldurgarri hura, eta bere aginduak betetzen zituen eskifaia. Bere aurretik aitak bezala, eta lehenago aitonak legez, baina gogor zeukan bihotza! Ekaitzak urrunera eraman zituen. Inork ez zuen ozeanoaren alde ura ezagutzen. Eta urazalean, milaka marmoka ilargiaren argitasun urdizkaren izpilu. Itsasondorik ederrenak seinalatzen dituzte. Esan izan zion beti bere aitak. Eta ez bat eta ez bi. Luisek jauzi egin ez zuen ba. Milaka marmokaren geruza zeharkatu ostean, blaust, pirata gaztea, harri baten antzera ondoratu zen. Gero, begiak zabaldu eta horra, harribitxi benetan berezia, odolaren koloreko errubia, eguzkia baino distiratsuagoa eta bihotzaren formakoa. Errubiari begirik kendu gabe, Luis konturatu zen itsasoa ere odolaren kolorea hartzen ari zela. Bere lepoan lotu zuen. Itzul gaitezen merkatarien ibilbidetara! Agindu zien piratak bere mendekoi. Ondotxo zekienan itsasontziak urrez eta zilarrez beterik zebiltzala. Badaezpada ere aukeratu zuena esen ez handia, ez txikia. Abordatzea! Ja! Guztiek beren lemak indarrez aldarrikatu eta jo eta zu aritu ziren borrokan. Lehen garaipenak bultzaturik, Luis piratak 7 itsasoak zeharkatu zituen. Jo zien erasoa itsasontziei, lapurreta egin zien
erregina erregei. Eta zer nolako beldurra sortzen hasi zen errubigorriko itsaslapurra. Luisen ospea gero eta handiagoa zen, eta kutxa orain harribitxi eta paingarri ez gainezka zeukan. Bere aurretik aitak bezala eta lehenago aitonak legez. Baina oraindik gogor zeukan bihotza. Beti, ozeanori begira, Luis erne baino erneago egoten zen. Abian, amak jateko zer ekarriko dion dagoen txoritxoaren antzera. Larri, sekula asegabe. Beti aberastasunik ederrenak bilatzen zituen. Behin eta berriro. Egun batez, piratak gerdu samar zebilen arrantxale ontxitxiki bat biztatu zuen. Pobre baino pobreagoa zen, eta ez zinan altxor handirik espero. Hala ere, Luisek hurbildu nahi izan zuen. Ontxibarruan, beradineko mutil bat topatu zuen. Ezur eta azal, nekatua, begiak ilun. Pirata begira geratu zitzaion, eta laster bere kamarotera joan zen. Handik, altxorrez beteriko kutxa ekarri zuen. Luisek arrantzale gazteari eskaini zion bere altxorra. Halaxe lortu zuen, azkenean, bere bihotza arintzea. Eta halaxe sortu zen pirata bihotz zabalaren elezarra.